Kaixo, gaur Erdiaroko antzerki bat egingo dugu. Ni Leire naiz eta antzerki honetan kontalaria eta dama izango naiz. Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan erregona izango naiz. Kaixo, ni Pablo naiz eta antzerki honetan errege gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Egoa naiz eta antzerki honetan dama gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Olimpia naiz eta antzerki honetan dama ona izango naiz. Kaixo, ni Agur naiz eta antzerki honetan zalduna izango naiz. Kaixo, ni Lendon naiz eta antzerki honetan zalduna eta dama izango naiz. Kaixo, ni Natalia naiz eta antzerki honetan zalduna eta dama izango naiz. Kaixo, ni Kike naiz eta antzerki honetan zalduna izango naiz. Kaixo, ni Gabriel naiz eta antzerki honetan pobre izango naiz. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan musikaria izango naiz.